berritze zalatik plantara igo nindutenean, urten ascensoretik eta neraitan lehenengo galdera izan zer da zailagoa zegama ezia edo hau ez da. Eta esan oraita ez da momentua galdera hori etxeko. Nik pizkat impostore sentitzen naz, kasu honetan, nik ikusten ditut ama kirolariak eta kulturalki karga askoz gehiago dago, ez? Alde txarrak baino gehiago izango neban hori, zailak, eta da, azken finean, dalako oreka bat mantendu nahia, Pello arrazoia dauka, superbibientzia badala, baina da oreka bat mantendu nahia, zuk ama eta emakume kirolari bezala dauzkasun ilusioak aurrera eraman nahiaren artean eta ama bezala dauzkasun bete beharren artean, ez? Eta batzutan oso zaila dalako delegatzea beste pertsona batzungan, zure ama faceta horrek dauzkan aldiak, eta gero geizki sentitzen zehalako beste batzun eskutan lagapiar izan dituzulako. Orduan, izaten da, oreka bat mantendu nahi izatea. Gizona zen aldetik nahiko privilegio ditutela, da gehiago da, umian falta hori somatxia edo etxetik kanpo egote hori, ez? Gero, etxian nagoenetan, bai badakatu umiakin egotea, baina ez da hainbeste, ez, behar horiek maialenek betetzen ditu gehiago eta desberdina da, ez, ikuspuntua guztiz desberdina da. Lehenengo aldiz orain dela 15 urte orduan gelditu nintzenean oso argi neukan nik umea jaio ondoren berriz ere goi mailara itzultzeko ahalegina egingo nebala. Orduan norberaren eskuetan asko dago, zaindu, esfortzua egin, delegatu, eta gero berriz itzuli nahi izan ezkero, ahalegina egin ezkero posible da. Egunerokotasunean ez bakarrik lana bera, baizik eta internamentuak eta aurrera ateratzeko eta guzti hortarako antolakuntza bat behar da. Gero bigarren umeare etorri zen, horren ondoren argi neukan berriz ere saiakera berdina ingo nebala, eta hor gaude. Orduan, nire ustez posible bada, eta gu hemen kirolari bezala gare, edo kirol munduan jarduten dugun bi pertsona bezala gare, baina galdetu ezkero beste dozein lanpostu edo goi mailako karguak daukaten jendeei eta ere, haurendako ere ez da erreza izango kompatibilizatzea familia bizitza eta lana. Nik hasieran txirrindulari izaten jarraitzea nahi neban, ez? Baina ez dakizu zer datorren eta umian jaiotzean bizitzak guztiz aldatxo txu. Orduan, umian jaiozan momentuen esan eman, nik nahiago dute beste lan bat euki, etxian denbora gehiago pasaz, ez ostan konpensatzen, ez? Etxetik kanpo neguan denbora, batez ere lasterketa txarto juten zanean, ez? Eta justu urte horretan umea zaintzean nekiakin eta esian emaitzak urtetzen, orduan nik oso garbi eukin eban, urte bukaera horretan nire bizitzak aldaketa ahondizak eukizitzula eta beste lanpostu bat bilatzia bihar nebala, ez? Gero suertatu jatan aukera txirrindularitza munduan egotekua, egisa da, etxetik kanpo denbora pasatze hotela, emakumeen txirrindularitzan gutxi hau, adibidez itzulian dietan 10 egun 11 dia, baina horrek gero etxian egotean, eguneko egunean etxian nago. Naiz eta egun batzuk etxetik kanpo pasa, etxian nagoenean eguneko egun nago umiakin eta horrek betetxe osta, lehen betetzen ez, osta moduan. Kirol munduan agian nire iritzia eta nire pentsakera ez da ohikoena izango, baina nik argi neukan alde batetik ama gazte izatea nahi nebala, nik 24 urteekin lehenengo eukin eban, eta bestalde oso argi neukan bebai momentu perfektua sekula ez dela egongo. Orduan nik momentu hortan okazioa eukin eban eta lesio baten neuan, eta egoerak, zirkunstantziak baliatu zuten momentu hori aproposa izatea edo nik horrela konsideratzea momentu hortan, eta aurrera jo neban. Eta egia esan ez neban momentu baten ere hainbeste ilusio neukan hortarako, asko ere ez nebala pentsatu horrek ekar zitezkeen konsekuentziak edo momentu hortan zer suposatu zezaken kirol maila jaitsi behar izateak eta konpetitzeari usteak. Sentitzen eban ez neguala, ez etxian, ez emaitzak lortzen, ez inun, ez nintzen iristen. Jendia dau iristen dana, azkenean gai honetan pertsona bakoitza mundu bada, aur bat mundu bada, eta oso desberdina da, baina nire kasuan ez nintzen iristen toki guztitan nahi neban bezala egotera eta horregaitxik egin neban autua, bizikleta laga eta beste aukera bat bilatziana.
Euskal Herrian adibidez, beti egon daulako matriarkatu bat bezala, ez orduan ama oso pixo handixa dauka etxean, da gauza askoen behar ditugu. Orduan, ez da ja bakarrik zuk eukidozu umia zu joan behar entrenatzera eta gero noizean behin bidaiatzera. Ezke gero ja umeak aurrera doia zenean ere, umeen niretzako fase garrantzitsu bat izan da, ja azterketekin eta zidadianean, eskolako kontuak, olako gauza asko egon diez. Orduan, egunerokotasunean zure presentzia oso importantea da etxean. Nik pizkat impostore sentitzen naz, kasu honetan, ze nik ikusten ditut ama kirolariak eta kulturalki karga askoz gehiago dago, gure etxean egibidez, txorra da dia, baina umiak medikua daka edo eskolako matrikula egin behar da. Ni azkenian ez nazke eskatu horretaz, ez dakizeba, baina sistemak eramaten dago hori amak eitxera. Eta gauza guzti horietan eure dakaten pisua, ez daka inungo zerikusirik nik dakatenakin. Niri adibidez Maialenek txirrindularitzan ezagutu ostala eta beti egonaz etxetik kanpo, gure bizitza normala hori izan da. Orduan umia etortzian bizitza hori eitzian, nahiko erreza edo hori izan gure dinamika, ez? Gero horretara moldatu gara, baina, klaro, ni Maialen barik ezinezkoa izango zen dakaten lan eukitzia. Banatuta nago, eta hor momentu asko oso zailak izan dira, orduan arlo hori aparte usteko gauza bat da, baina gaur egungo egoera beste bikote batekin, ondela denbora batetik ja, totalmente ulertzen nau, eta egoera oso ezberdina da, eta ulertzen dau, laguntzen dozta, baina batez ere niretzako zutaberik garrantzitsuenak eta laguntza garrantzitsuenak nire gurasoena izan da, esandako delegazio hortan eta antolakuntza hortan. Baina bai bihurtzen da gauza bat, dala olako borroka bat norberaren barruan batzutan zaila dela gestionatzea. Baina gisa da, kirolari bezala oso barruan dakagula gauzetatik kanpo egotia, o gauzak ez ospatzia, o sakrifizio horiek eitxia, ze askot urtiak dara maguz sakrifizioak egoten, festetan ez egoten, ospakizunetan ez egoten da. Eta oinu umiakin egoera berdina da, ez? Badakizu sakrifizio horrek kostatu itzen dira, baina oso barneratuta dakau sakrifizio horrek eta ez da inbeste kostatzen kasu horretan. Nik ez daukat inungo penarik juergak edo olako gauzak galdu izanana, enkanbio bai daukat penia, momentu batzutan ez naizelako etxean egon, eta nire hemen gauza batzuk galdu izan ditudalako. Sakrifizio ezberdin bezala ikusten dut nik hori. Eta geroz eta gehiago kostatzen da, nik bai sentitzen dut, geroz eta pereza gehiago ematen doztala hor zehar jutia, baina hori gehiago bai egual adin kontua. Egisa da oreka bat bilatu dutela, txirrindulari nintzanean baize, kanpoan egonean eta etxean egonean entrenatzen nintzun 4, 5, 6, 7 ordu eta gero gainera deskantza hoben behar neban. Eta hor bai sentitzen nebala, asko negoala galtzen eta edo egoten nintzen etxetik kanpo 10 egun eta bueltatzen nintzen da umia hasi izan pila bat, ja lehenengo hitzak esaten zituen da nik gauza guzti horiek galdu izanak pena ematen. Oin egisa da bilatu dutela oreka bat, ja umia handixagoa da, ulertzen dau kanpoan nahuela, eta atxatzen dauz egunak aita etortzeko, beste dinamika bada, eta etxean nahuenean berakin nau denbora guzti izan, ez? Goizian aurre eskolara ematen dut, 12:00 jasotxeot, berakin bazkaltxeot, siesta itxeot, egun osoa berakin itxeot. Niretzako emozionalki oso zaila da, baina batez ere, eta nik argi da garbitzei gotorri buruz, direktamente sentiarazi badizute kulpable, horrena. Hori hola baldin bada oso zaila da. Bai, hortaz, eta entrenatzera jun eta umeak, edo bidaiatzera jun Latinoamerikara lasterketa batera, eta behin ara joan da, bidaia luzea da, ez eta minimo aste beterako juten zea, eta ez oportera zijoazerako precisamente, baina sin embargo, parkean beste ama batzun partetik entzutea esaldixak edo komentarixok oporretara jungo bazina bezala eta ez benetan zure ofizioa dan gauza bat aurrera eramatera. Nik adibidez ez dut inoiz entzun olako zalantzarik guretzako zerreza dago hau kriston padrazua da, ez? O kriston aita da, edo zer gauza egin da pilo bat eitzen dozula moten dau da. Euren kasuan justo kontrakua da. Eta nik hori argi eta garbi sentitu dut, nola jendiak ezagoztan, eredu hona za, ze ondo eitzen ari zaren, baina ni ez nago ez ere eitzen, azkenean bikotian eta nire artean eitzen gabiz, aldugun hobetuen,
eta ez dut inungo sakrifizio gehiago eitzen Maialenekin konparauta. Ni gauian esnatzen zan umia ordu bete eta umiakin egon nahi neban jolasten, o berriro lokartzen, horrek aldatu zoztan pixkat, nik ja beste lehentasun batzu ditut. Nahi zaudot umiakin egon, bizikletan ibiltzea baino. Orduan, asko aldatu zoztan horrek egoera. Lehenengo eta binta gauza guztien gainetik ama naiz. Gaixotzen ba naiz, ezingo naiz jun. Baina ez dut nahi nire umia egotea desiatzen ni berarekin lokartzeko gaixo sentitzen dalako, eta esatia ez ama zurekin ezin depinize kontagio bengoztasun. Helduago izaten hasi dian heinean, nik sentitzen dut eurak admirazio gehiago daukatela nirekiko, ez? Zeurak ere ja hasi dira euren referenteak ukitzen kirolari bezala eta gauzak, ez? Orduan, ikuste euren ama ere sakrifikatzen dela entrenatzeko, konpetitzeko, disiplina hori beti saiatu naiz ni eurei transmititzen, dela disiplina bat aplikatu behar dana ikasketetan eta egunerokotasunean eta gauza guztietan zentzu hortan pixkat igual zorrotza izan naiz, danera iritsi nahi horrekin ez, eurei ere implantatzen saiatzen naizelako antolakuntza bat etxean. Baina eurak ni kanpora joan behar naizenean eta sekula ez dozte ezer esan edo transmitidu ni geizki sentitzeko, todo lo contrario. Hori, txirrindulari bezala ezagutu zoztan da hori, beti... Baina baina ume batekin, gauza aldatzen da. Nik uste umiak baino txartua buruaten da bela, oin. Bera bai kejatzen dela, karrera hau egun asko dira etxetik kanpo, eizu bestia gutxi hau diala, da bai presio hori bai dakatela, pizkate egutegia moldatzeko, da berandako errezago izateko. Ez naizen ez gizonezko bat, eta lehen pertsonan gizonezko batekin honi buruz ez duten ez hitzekin, ez nitzake hau sartuko hori izatera. Gizonak ere, gizonak izan arren, sentimenduak dauzkate, eta ulertzen dozta zuzta, azkenean zuek bai sufritzen dozue aspektu hortan. Baina uste dut, gizarte bezala estigma gehiago dagoela emakumeen papelan gainean zenbat tarea jartzen dizkiguten eta orduan kanpora junezkero gu geizki sentiaraztea errezagoa bezala da jendean dako. Eta rekurso gehiago dauzkate guri geizki sentiarazteko. Argi eta garbi ikuste dut euren dako zailagoa dela, ez? Hasteko fisiologikoki ordunaldi guztia eurek eramaten dabe, guk apoio emozional pizkate itxe dakago, pizkate errestia, baina dan eurek eitzen dabe, gero aurra eukita gero zelan rekuperatu behar dian kirola itxeko, berriro maila horretara iristeko, lan guzti hori guk ez dakagu egin biharrik. Orduan, hortik hasita askoz errezagoa da guretako. Nik itxe egiten dut taldean, ni nesken talde bateko zuzendarian az, eta gai hauek ateratzen duz maira, eta nik nire ikuspuntua jartzen dut, baina beti azalduz, euren asko zailagoa izango dela nirea baino. Gauza bada norberak zer nahi da ben, eta gero beste gauza gorputazlean erantzuten. Nik Aimar jaio zanean suerte handi xaukin eban, nire gorputa oso ondo rekuperatu zen. Ez neban bat ere presarik euki entrenamenduetara bueltatzeko, hau da, normalean esaten dabe lau bat hilabetera, erditzetik lau bat hilabetera berriz ere korrikazteko bezala zarela, baina ni 7-8 hilabetera arte nintzen hasi, ze, como Madrid primeriza, nahi neban ni hortxe beti umeak inotia, eta ez dago prisaik, lanera huelta honintzanean, eta umea hortzen degira joaten hasi zanean, esan eban, gaur, eta hueltauko normalidadera, eta orduan entrenatzen hasi nintzen. Eta haurdunaldian zehar ez neban korrikarik egin, baina nire eskuetan zeuden indartzen lana, eta abar, alneban guztia ineban, forman mantendu esan nahi dut pixu larregi esartzeko, eta bizitza aktibo bat eramateko. Erditze zalatik plantara igo nindutenean, urten ascensoretik eta neraitan lehenengo galdera izan zan zer da zailagoa segama edo hau ez da. Eta esan eraita ez da momentua galdera hori etxeko. Eta Aimar jaio ondoren, nire kirol emaitzik onenetarikoak Aimar jaio ondoren etorri zian, orduan, gero. Aratzena orduan gelitu nintzanean, ni neukana zan kriston gogoa berriz ere lehengora itzultzeko. Eta horran kasartu neban, ze hor ja 3 hilabete eta erdi, 4 hilabetera zintzala berriz entrenatzen, eta ez dakizu, nahi dozulako lehen bailen bueltatzea lehengora. Eta horren ondorioz, lesiotxo batzuk eukin itxun, presaka ibiltzearen,
ziela izan larriak, baina bai, enkadenatzen edo lotzen jutezan lesio bat bestean atzetik, eta horre bai kostatu jatela gehiago. Ze berdin saiatu nintzen zaintzen eta guzti hori, baina ja bigarren haurdunaldi bat zan. Eta bigarren haurdunaldi bat ez da lehenengo bakar bat jasatea bezala. Ni ez naz izan, txirrindulari ona izan naz, baina ez oso atleta ona. Ez gauzako ondo inbiar nitxun, bestien mailara iristeko, orduan arratsaldetan deskantzatzen biharrian, umiakin karrituakin pasatzen eban lokartzen zen, arratsalde osoa bueltaka, eta ez neban ondo deskantzatzen da, horrek egin sostan batez be kalte.